gonbidatu gaituztela kultura zaritzeko, ez dakit, kultur kazetari sentitzen garen edo, horrekin abiatzeko, nik uste dut alrebez egingo nizukela galdera, itekotan. Bakizu, bi kazetari juntatzen direnean, peligroa da beti elkarrizketa hori, elkarrizketa egiten bukatzea. Hori da, astiz, ez dezulako ondo ulertzen elkarrizketan benetako zentzua. Zein da? Elkarrizketan aitzea. Ez zu nahi galdetzea edo nik zuri galdetzea. Ez zu kultur kazetaria zea? Hori da galdera. Baina nik egin behar nizun zuri. Ni ez. Ez? Beretan ez ez? Zer nik galdetuan nizun alrebez, noizbait ezaren izan kultur kazetaria. Horrela egin da igual onartuko nizuke. Ez zait asko gustatzen kultur kazetari etiketa. Bueno, berez usteet etiketak ez zaizkitela gustatzen, ja, printzipioz eta definizioz. Baina kultur kazetari deitzen dioten bakoitzen, beti etortzen zait burua, gaur egun kultur kazetaritzaz ulertzen dan hori, alegia, datorren hilean izango dan jaialdi handi horri buruzko programazio guztia dakit buruz, zein etorreko dian ze ordutan eta zenbat balio duten sarrerak, edo dakite Guggenheimek zenbat urte egin ditun eta zenbat milioi jaso ditun urte horietan zenbat bisitari izan ditun, edo badaukat informazioa halako musika talde ze disko grabatzen nahi dan datorren urteko Durangoako argitaratzeko asmotan. Eta nik ez dut nire lana bat ere identifikatu ikusten horrekin. Agenda horre egin eta tipisa. Ez dut sentitu nahi agenda kazetari bat, ez dut sentitu nahi erakundeek edota kulturarekin zerikusia daukaten ente potoloek, alegia diru partiketa eta horren ardura dutenek ze plan dituzten, ze lan. Nahi kultura kazetaritza interesatzen zait zentzu batean bakarrik, eta da, izatea, galdetzeko baimena eta gainea horregatik kobratzeko privilegioa izatea, sortzaileekin harreman zuzena izan da. Ni interesatzen zait zu zertan naizean, baina jakiteko nora iritsi nahi dezun, eta iristezean momentu hortan gonbidatzeko gure irrati gelara, konta dezazun, zer egin dezun, ze asmorekin, ze lan eman dizun horrek. Zentzu horretan bali manaiz kultur kazetari, banaiz kultur kazetari, eta seguru aski izan naiz beti, baita eduki ustez kulturalak eitez genitunean ere. Nik uste dut alrebez, nik horre olako orgullo ateratzen zait eta ateratzen zait reibindikatzeko gogo askotan kultur kazetariaren hain justu horregatik, ez? Gaur egun periodikotan kultura horriak agenda horriekin fusionatu diren momentu hortan, esatea ez nik kultur kazetaria naiz da niretzat kasi aldarrikapen bat, kasi esatea, zuek denek uste duzue hori kultura dela, baina ni hemen nago defenditzen kulturaren. Eta zer da zurea? Ze aportatzen duzu? Uste pixkat antzeko kontua sentitzen dudala zuk aipatu duzunarekin, ni askotan etortzen zaizkite lagunak, eta enteratu zara, eta kizer, eta ez, eta ze kultur kazetari zarazu, eta okerrena sensazio hori gustatzen zaidala. Osea, nire ez jakintasun hori ikasi sentitzen dudala pin bat orgullo zera bateko bezala. Niretzat da, benetan kultur kazetari izatearen hori, da niretzat denbora eskaini ahal izatea, denbora eskatzen duten gauzei. Ze adierazpen kazetaritza existitzen den bezala, edo politika kazetaritza, edo beste dozein kazetaritza existitzen den bezala, uste dut kultur kazetaritza dela denbora kazetaritza bat. Hau da, ninoa sortzaile baten gana, eta zuk esan duzuna. Eta egongo naiz, eta hitzingo dugu, eta hontaz eta hartaz, eta gero hori dena, nolabait, bildu behar dut, kapsulatu behar dut bi horri horietan, baina benetan bi horri horietan dagoena ez da, kasi ez da informazio bat, da denbora bat. Eta, zuk denborakin egiten duzula, ni espazioakin, ez, hor. Bai, oso euskarri desberdina dazkago alde hortatik, baina uste dut materiala lehen gaia hori dela, ez, denboraren. Denbora, zeure ahotsa erabiltzeana, baina ez ahotsa gaur egungo kazetaritzak ulertzen duen bezala, beti bainaz, bai, gauza guzti bainaz, beira, definizio polita, bainologa. Gaur egungo kazetaritza zure ahotsa indartzeko
itxurak eginez, iristen egiana da, eozein, beti telebistako irudia etortzen zait gogoa egia da, ez hainbeste irratikoa edo prentsa idatzikoa, baina beti da, ni hemen nago eta hau egin dut, esan ditzen, bat ere interesatzen zuk zein dezun, bat ere interesatzen. Bai interesatzen zait, zuk inigo hastizek prentsan kontatzen diazunen zerbait, zuretik aportatzea, zure esperientzitik izan dituzun sensazioetatik, baina ez presentziaz, baizik, seguru aski gehiago ausentziaz. Ni irratien egin ezen, norbaitik galderak egiten, galderak nik erabakitze ditut. Eta bakit nondik noa eraman nahiko nuken parean daukatena, pentsatu zoi dela bideik egokiena, sekula ez daukat arazoik beste bidez idor batzutatik joateko. Ez baina nire ahotsa egon dadila hor, ez hainbeste ahotsa entzungarri izateko, nire iritzia emateko, baizik eta beste bati bidea egiten launtzeko. Pixka zentzu hortan. Bai, akompainamentu lan bat, kasi. Lekuko gehiazen niri gutxi gustatzen zean hitz bat da, lekukoarena, ze kazetaritza da, nik uste dut lekukotzatik urrundu behar den gauza bat, ez? Baina bai, ulertzen, hor laguntza edo akompainamentu bat, laguntzaile bat. Zure programan niri beti asko gustatu izan zaidana da nola esplotatzen duzuen guztiok dugun horrore bakui hori. Hau da, isiltasunari diogun panikoa, zuek ze komodo zaudeten, bai zure lankideak, 2 segundoko isiltasuna, eta disko orduan ederra da. Ez da ederra isiltasuna. Ikaragarri iruditzen zait, niri pilo bat disfrutatzen dut, bai sortzen duzuen isiltasunakin, eta baita ere jendeak zegaizki pasatzen dugun isiltasunakin. Eta uste pixkat, metaforiko jarrita eta poetizo jarrita, baina isiltasun hori sortu alizatea, espazio txuri horiek sortzea, kasi denborak bete dezan, kulturak bete dezan, jendeak bete dezan, ze espazio huts batean beti proiektatzen duzu zure burua, ez? Oso teiziano jarrita, baina niri isiltasun horietan iruditzen zaidagola kriston materiala. Eta hori dela modu bakarra kultura zaritzeko. Horre, utxune horiek sortuz eta bakoitzak nahi duen bezala. Badauko gaina privilegio bat uste kulturan, euskal medioetan egianak, gure miseri guztiekin eta gure gabeziekin eta gure banitu eta balu eta horiekin. Eta uste dut nire kasuan gehiago zure baina zu prentsa idatzien nahituta zuk mundu osoa daukazu zure eskura euskeraz kontatu alizateko. Guk oso muga jakina dauzkagu. Gu euskeraz aigea, 100%ean parean daukanak euskeraz hitzeitea du baldintza bakar. Nei igual zait talde batek musika inglesez edo suajelis egiten bain bau. Zuberuzuna da interlokutorea euskalduna izatea. Zuen kasu uste desberdina dela. Baina askotan privilegio kultura txiki eta handi eta beti gabiltzen historia hobetan ez. Uste ikaragarrizko privilegioa daukagula euskeraz aigeanak, badukagulako modua kultura zentzuik zabalenean eta zirrikitu txikien eta iristeko ere daukagun aukeragatik. Oso kuriosoa da, kazetari trajedu nahi, nolabait identifikatzagatik, kazetari periodistai eta euskeraz ari baldin badare, esan nahi dut, iruditzen zaio beti, ez dakit ze, eta da pixka bat publikoa zabaltzen egean sensazioi, ez? Ez dakit ze talde etorri da, ez dakit nondik, igual dit nondik, kanpotik datorrena, kanpotik datorrena da, kanpotik datorrena, eta ja baldin bada euskalduna, kanpoa junda, kanpotik datorrena, hoia da, euneko, bai, perfektoa, eta askotan, albiste egiteko lankidekin eta hizketan, eta ze berri dago, alako poeta gazteko, 21 urteko poeta batek, eta liburu bat, ja. Zuk aukera duzu ordu erdi batez, ordu betez, elkarrizketak egiteko, jenderi galderak egiteko, ez dakit, prentxaurrekotara asko ez zara joango azken aldian. Ez bat ere ez nahi zirtetan. Ikaragarria da, badator idazlea, artista dena delakoa. Eta gaina prentxaurreken kontra nago. Bai. Bai, momentu honetan ja bai. Bai, uste dut garai baten izan zela makinaria bat jendeak bere ahotsa aiazteko modua izan zen, momentu honetan prentsaurrekoak antolatzen ditu dirua daukanak, besteak beste. Makinaria oso badago prentsaurrekoak antolatzeko, lehen bitartekaritza esan duzu, badago beste bitartekaritza mota bat komunikazio munduan, beste bitartekaritza bezain, nazka fuerte irutzen zait, baina bai, ez zaitena bat ere egokia iruditzen eta bat egomendagarria ere ez.
eta komunikazio buruak antolatzen du prentsaurreko bat dirua daukalako alako toki baten, albalin bada hotel polit baten gauza honekin kazetariak etorri kontentu den daitezen, pintxo goxoakin, kapetxo batekin, gero eta gutxiago hori ere enteratu nahi zen, ez? Eta lehen ziren kroasanak eta horien diak mini kroasantxoak. Bazepena, guri bazkariak eta guzti ematen zizkiguten guaze bai, prentsaurrekoen... Guri noiz benka ere bai, baina ni zaizkit gustatzen ez naiz gustora joate. Ez da neire, ordu ni estomagotik ez naute irabaziko. Ni bai, baina hor orgulloso jartzen nahi. Ondo dago jarri bazpadare kurrikulunean. Ez, eta sensazioa daukat justu berri eman nahi dunark ez daukala plataforma hori berri emateko. Eta uste, kazetarion ardura dala gainea berri eman nahi duen horrengana iristea eta bilatzea eta aurkitzea, horrek ematen du satisfazioakin eta pozakin, eta ez ja emana ekartzea, kazetariak umetontuak bezala tartatzen gaituzte ez bakarri kulturan gainantzeko... Eta onartzen dugu, hortara nindoan, ze prentsaurreko gehienetan plantatzen dizute hor sortzailea, eta galderen tartean, nik, azken aldean, ez du galderarik entzuten. Ez baldin bada, retorno, nire belarri da doana, edo oso galdera gutxi egoten dira, eta nik ikuste ditut ez dakit... Bai, zentzugabetuta daude, ez dauka... Bai, propagandako ekintza bat, edo... Propaganda da hitza. Bai. Propaganda da hitza, eta hortik ihes egin nahiko nuke, eta kultur kazetaritza bizitzeko nire moduan saiatzen naiz horri ihes egiten. Eta uste zer ikusia daukala, Iten diozu, ihes. Bueno, saiatzea ez da gutxi, edo nahi dezula jakitea ez da gutxi. Beste asko uste jabetu gabe ideala makinari jaten ematen. Ez dut uste jendeak zentzu txarra ziten dunik, badaude egoera batzuk daun prekaridadeakin eta jendeak dauzkan lan baldintzekin, eta segurazki gauza hori eta pentsatzea iristekore, baimendik ere etzaile kasi ematen, ez? Baina gure kasuan, eta uste, propaganda horri iesiteko modua dela, batetik ezautza, saiatzea, esan duena denbora hori eskaintzea parean daukaguna eta bestetik zuretik aportatzea, zezu adibidez inigo, poeta zea. Izateko modu bat da. Ni idazlea naiz, kosta zait urte askoz onartzea eta olazatea, baina bai egia da idazlea naiz, eta idazlea naiz idazte ez detenean ere. Sekula ez detez idazten, ze egunero idazten dut, zu bezala, irratiako ere. Baina uste hor aporta dezakegula zerbait, eta gure saiakera hor da hola. Nik hori eskertzen dudana gehiena beste kultur kazetarien ganda hori. Filtratuta etortzen dela errealitate hori, niretzat ez ja autoritate bat dena hots batetik, baizik eta interesgarria dena hots batetik. Dela, ez dakit oso ilusionatua delako denarekin, edo oso kritikoa delako, ez? Badaude olako hots batzuk interesatzen zaizkizuna. Horren zu bazara idazle, eta noiz onartu zen? Idazle nintzela, 50 urte bete nituen egunean. Zehazki? Hor inguruan. Ze jarri zizkizuten plumak pastelean, o? Esan ja, 50 dauzkat, hemendik aurrera ja den arrapala bandi jordun onartu dezadan behingoz. Bana izela, zu jaio zinen poeta. Noski, bai. Ama poesiak euria egin zuen ultzaman, eta hor sortu nintzen pretxikokin batera. Magalean hartu zintuen. Pentsa, poeta esaten didatenean komodo xamar edo idazle esaten didatenean super inkomodo sentitzen, ez? Pentsa, ze txorradak, ez? Bueno, argi daukazun seinale, ez? Ez dakit. Poeta izatea ez dela idazle izatea. Jankin nahiko nuke zer esan nahi duen nire buruan horrek, baina egia esaten lagunek, poeta ez dakizte edo, esaten bai, ke pasa, ez? Horako... Eta idazle oso inkomodo sentiarazten hauen kontu bada. Zu, kazetari eta sortzai bazara, zu ere? Ja kazetari ez, borratu naiz. Ja kazetari. Titulua baukat, baina ez, borratu naiz. Nik esaten nire buruei irratilari. Irratilari. Baize, irrati esatari... Kontrabando hortan nola ibiltzen zara, komodo zaude edo... Irratilari, galdetzaile, erantzule edo sortzaile. Zer, ni bietan sentitzen nahi sortzaile. Irratilari horretik esaten dit. Ez naiz lokutora bat, ez naiz sentitzen lokutora bat. Lokutora batzuk duzka beste ezaugarri batzuk eta segurna beste zerein batzuk. Ni irratia egiten saiatzen naiz. Oire ez daukat pentsatu zaharra, 50 urte pasa ondoren iritsen zen ondorio hortara. Ez naiz, sortzaile sentitzen naiz irratia egiten. Eta kosta zait hori asumitzea, baina kontuatzen naiz baietz. Bueno, nita taldekoak, bai guk zerbait egiten nahi gea, ez gea galdetzen bakarrik, aia, zerbait egiten.
Eta saiatzen geha bintzat hori egiten. Piezak sortzen, ez? Hoi da, guk irrati ordu bat daukagu, eta irrati ordu hori daukagu pentsatuta hasieratik bukaeraino. Ez da betetzea, ez da Inigo Astiz, etorri zaitezea 10 minutu behar ditugu betetzeko. Eta irratian askotan nola hitz egiten da, karakterretaz hitz egiten den bezala prentsa idatzian, ez? Hoi da, 3.000 behar ditugu, edo ez pasan 1.200-etatik ze hemen zoaz. Ez, anuntzio honen azpian. Zuk ez duzu sentitzen kontrabandoan ari zarenik ere? Bueno, sentitzen nahi sortzaile, baina bai sentitzen dut kontrabandoa, Zezan nuke zuri elkarrizketak egiten dizkizutenean pixka eta raro sentitzen zarela. Gaizki, deseroso, ikaragarri, eta noiz neoni galderak egiten egin izan, ez da gizuri gertatuko zaizu, norbaiti galdera egiten eta pentsatzen naizea, nolaz okurritzen nahi zaizu galdera behitea, sekula etzen nuke erantzungo edo etzen nuke erantzuten asmatuko. Jendea superona da. Eta parean daunak erantzun iten du. Eta gaina ondo, eta gaina zentzuz, eta gaina gauza interesanteak esan da. Bueno, egoten ez, poz-pozik. Eta gero, bestaldean nahonean, eta jabetzen ezen olako galdera badatorrela, ez di asko etortzen olako galderak. Hori esan berra dukat, gehiago da, zer egin duzu, nola egin duzu, denbora asko kostatu zaizu, zergatik dira zure protagonistak emakumeak, eta hemendik kanpo zergatik idazten duzu euskaraz gazteleraz jakinda. Hori ere bai, tokatu zaizu? Tokatu zaizu. Klasiko bada. Erantzun nun. Hola. Eta zer erantzun duzu? Irriparre haundi bat. Benenoz betetakoa. Ez ba, benenoi gabe. Hori galdetzeko gai denak ez du beste erantzunik merezi. Baina bai, deseroso. Alde honetan, erantzulearen aldean, alde hortan oso deseroso sentitzen naiz. Seguroski beste aldean bakitelako nionek ze joku egiten dudan, ez? Bai, ze mekanismo dauzkaten. Galdetzen izun hau, goratzen naiz koadernoa zuri egin zizuten elkarrizketa zure lankideek, uste dute, elkarraldizkarirako. Eta ez dakit nola zen sarrera edo, baina aipatzen zen, bueno, elkarrizketatzaia elkarrizketatu, ez? Olako eiztaria izatu moduko. Batzuk bengantza bezala hartzen dute, etzan kasu hau ze teretan egan ezien lankide izan ditut eta ditut duen dela 30 urte. Baina askotan gertatzen zait, beste norbaitek ez da, oin elkarrizketa ingo diogu, elkarrizketak iten badiru bengantza puntu bat ikusiko zu ze sufrimendu. Ez etzai bat ere gustatzen. Baina hor, lanbidez aparte uste badagoela izateko era bat, hitzeitea asko gustatzen zait, nabarmena da, zurire bai. Baina erantzutea zain beste, galdetzea gustatzen zait. Bizitzan orokorrean galdetzea gustatzen zait. Nik ere nire ingurukoak desesperatuta ditut, beti aurrekoan taberna baten ontz bat zegoen ez dakitze, eta zera ontz hori, eta nire albokoak ukondoak eman zian berriz ere galdezka, eta total oso historia polita zula, ontz horrek identifikatzen zuen, ez dakit arrainen kontua, bueno, lako usoak izutzen ziren, bueno, txorrada bat, baina bai, galdetzaile... Horrek esan nahi du badukagula jakin mina, kuriosidadea, ez? Nik ez dakit nola bizi daiteken jakin minik gabe, esan, jakin mina sortzen dit, nola bizi daiteken jakin minik gabe. Lortuko genituzke seguru aski dozena bat pertsona erantzuteko gai denak. Jakin mina hundik ez daukatenak. Hori programa bat indezakeko horrekin. Bueno, adibidez futbol talde baten gana jumetezke galderak egitea. Nire pilo bat gustatzen zai futbola. Futbola gustatzen zaizu. Ez, baina elkarrizketatu eta elkarrizketatzai aipatu duzun kontu horretan, bai, zuk esan duz, nire aluzinatu izaten dut askotan, ez? Zuzade hor, berarekin gustora, bere mundua ez dena delakoa, eta batean eskapatzen zaizuz, ez da, zer da askatasuna zuretzat, edo lako gauza gordin eta erantzunezin bat, eta ikusten duzu zure aurreko gola igual pixkat bekaina altxatzen du, eta erantzuten dizu, eta ez duzu sentitzen jozen bidia nik nahi dut zu bezalakoa izan, olako momentuetan. Jendea, benetan, pertsona oso balido zinguratuta gaude, ez? Nintzat askotan izate du sensazio hori? Nik bai, benetan, batzutan pentsatzen dauek, erantzunak prestatuta ekarri dituz. Beko ez daukate moduik, galderak ez dauzkate, orduan moduik ez daukate, baina igual entzun dituzte beste elkarrizketa batzuk eta badakite, igual, bai askotan pentsatzen dut. Eta egia da bestalde, eozein erantzune normalean asko interesatzen zaite. Lehen aipatu duzu isiltasunana, ez adibidez. Norbaiti zerbait galdetu, eta isilik gehatzen denen, bi isiltasun mota berez ditut irratien bada, isiltasun agresiboa, parekoa dago, larri eta ez dakiz erantzun, eta lokoetan oso taktika
lagungarri izaten da eskutik heltzea, osea, gertatu izan zait, parean daukatenei eskutik heltzea, esan ez, zaber. Laguna gara, Laguna gara, eta orduan saiatzen laguntzea, ez da hau izango edo bestea izango. Eta beste batzutan parean getzen dena getzen da. Eta ez pentsatzen nahi da. Isilik pentsatzen dugu, normalean. Batzuk izketan. Batzuk izketan pentsatzen dute, aldi berean, beste batzuk azkarrago eta geroago, beste batzuk isilik ondar ez dute pentsatzen. Normalean parean daukazuna hola gehatzen dena isilik eta beira daukazunean esanaz, jongo nitzake hemendekoa, isiltasun hori da izugarria berazgarria. Pentsatzen nahi da, entzuntzazue pentsatzen nahi da. Euki genuen behin elkarrizketatu bat, neska gazte bat zan, 17 segundu. Isilik? 17 segundo isilik pasatu zituen erantzuteko. Baina ez zen bat ere larri. Hola jarri, pentsatzen, irratiko ingenieroa jetxi zen. Beste pasazten. Bai, ze irratiak badu mekanismo bat, ez dakit zenbat segundutatik aurre isiltasuna. Alarma bat edo. Bai, somatzen balin badu, abixatzen diete, edo antenaren batek, edo emisioak edo fallatu dulako. Eta horren jetxi zen deiten nien, ez? Gaude, eta gaina hartuta esan zuen. Jo, ba ez dakit. Ze galdera zaila. Izan zen, irrati momentu bat. Irrati momentu bat, ez momentu humano bat. Nik galdetu dizut, beha, egitan gelditu zen pentsatzen, jo ba. Eta etzekin, eta hoi baino gauza ederragoik ez, pertsona bat hain natural agertzea esan ez, ba beira, ba ez dakit. Ba ez dakit, ze ez dakit da erantzun bat asko ez deuna erabiltzen. Eta oso ederra dana. Gauza asko ez dakizkigu. Horratik galdetze du, bestela ez nuke gehiago galdetuko. Durango hori buruz ere, horren iristear dagola, nik aitortzen dut. Ni oso gustora joaten naizela Durangora, boragine guztira eta tarteka sufritzera, eta oso gustora egoten naizela han gure kontraesan eta gure niminokeria eta gure onditasun guztiak kontzentratzen direlako eta ziur nago, pentsatzen dut, hau da nire aurre iritzietatik eginakoa, pentsatzen dut zu ezarela gustora egoten, ez da? Arrapatu zaitu. Bida, ez daukat oso argi Durangokoa. Tokatu zait joatea idazle bezala, zurri bai, pentsatzen dut. Netzat oso esperientzia txarra da. Zoologiko txiki bateko animali exotiko... Zuri, eske ni idazten hasi nintzanean aspaldi. Lehendabiziko liburu argitaratu nuen, hogeitaka argitaratu nuen, 20 urtekoan nintzen. Eta entzun behar izan nun etengabe, ja inbeste entzute ez da noita da idazle gaztea. Ez dela hitzen orain, bai. Baina ez da inbeste, bai, hainbeste azpimarratzen da gaur egun. Gaztea, emakumea, promesa. Bai, euskal kulturan, ez dakit, shopping lista idazten duna ere, promesa bat da dago, baina holako eskizofrenia bat, promesa behar etengabe bat, datorren bakoitza promesa bat da, eta promesa bat da, eta promesa goaz zahartzen. Inora, eta promesa. Netzat hori presio handia izan zen momentu hartan. Zenun benetan? Bai, benetan sentitu nun idaztei usteaino, gehiagoz nula argitaratuko pentsatzeaino, Eta gero argitaratu duten guztia, enkarguz argitaratu dut, tonto. Bai, aguntako, hau besteako, bai, ez hor esan nun, hau ez da netzako. Aipatu deulen idazlen erabilpena, ni ez naute sakula erabili ezentzu politikoan, ez dut hori sentitu behintzat, baina bai, ez zaiela paper hori bat ere gustatzen. Bat ere ez, zuk liburu bat idatzi eta erantzun beharra munduan nola dagoen, Euskal Herrian nola ikusten duzun, emakumeen etorkizuna, Euskal literatura, nola dagoen, 21. Ez zait bat ere gustatzen. Eta Durangok badu pixkat hori... Espektakulo puntu hori badu. Espektakulo puntu hori, eta ez naiz bat ere plazandrea. Horretik aukeratu nun irratia, burbuja hortan askoz erosoago sentitzen naizelako. Paniko horren ondoren, zu sortzaile bazara, ze seguro zuk horrore bakui duzu baita ere, nik bezala. Ikaragarria, bai. Horria bete eta bete ibiliko zara, baina ez duzu argitaratzen, ez duzu ematen dizu. Orain argitaratu berri duzu liburu bat, baina... Bai.
Bai, eta berehala beste bat, superatu dut ja hori ere. Bi segidan. Bai, zu zertan naizea. Ni, denbora pasatzen ikusten, uste dut, bai, edukinon denbora luze bat oso efizientea izan behar izan nuna, eta esan ezagun horrek moztu du denbora batez nire joera sortzailea, ze aspertzen ez banaiz, ez badaukat denborarik aspertzeko, ez daukat denborarik sortzeko, eta pixka bat usteldu nintzen hor efizientzia horretan, eta egon naiz urte betez efizientzia horri ies nola egin saiatzen. Eta orain sentitzen dut, orain banabil ipuin batzuk idazten, gaur goizean poema bat idatzi dut, uste dudana oso polita dela. Bai, poemek bentaja hori dute, paseatzen aldituzula, kotxean, paseoan, osoa idatzi dut, baina noiztik dagon sortzen hori ez dakit. Ze apuntetxoa baneukan orain dela hilabete sorta bat mobilean hartuta. Orduan hori, nabil berriz ere pixkat kantak esaten duen bezala in the mood jartzen, ez? Kuriosa, iten dezuela idazteko, nik iten detola. Bai, justu kuadernoa zuri argitaratuta gero, derrepente sartu zitzaian gogo hori, ez dago, nik damakizkit, 20 urte, bueno, zu poemekin bezala ni ipuilekin, kontakizunekin, eta jarri nintzen dut, berdetena hola. Eta ipuil liburu bat egin dut. Eta zuk esan dezuna da, goizetan hartu eta irakurri, eta ze polita. Gehurrengo unean, ja ez nago hain seguru. Ez nago hain seguru, baina momentuko satisfazio hori. Zuk ere baduzu konplize taldea edo nola egiten duzu, kontrastea? Fiatzen zara jendeaz, jende batez, fiatzen zara, zalantza hori denek, esan dizute, alkimisten garaitik gaur egunera arte, egiten ari naizena burdina da edo urrea da, ez? Hori... Denok izaten dugu. Eta nola egiten diozu frantezuk? Nire lankide lagun irakurle konplize, haiek ditut lehendabiziko irakurleak. Kasu egiten diezu edo... Sekula ez. Hortako uzten diet, ez? Ez? Nik hau hemen hau ingo ninake. Ez, ondo noa. Ez, broma da. Ez badauzkat irakurle honak ondoan, baina asko fiatzen ez nire intuizioaz. Tripetatik idazten dut, eta irakurrire bai. Eta orduan, gero beste gauza bada horrek ze balio izango du, baina ze balio, ze parametrotan. Aiga balio literarioaz, aiga balio merkatu balioaz, aiga... Netzat balio behar du netzat. Bakit oso egoista gehatzen dela eta oso neurekoia, baina balio behar du netzat. Eta ni balimana oso seguru momentu jakin batean honekin hau da nik nahi detena, asko poztuko nitzake zuri gustatzeaz eta besteari eta jendeak ze ondo. Baina idazteak emate egiten satisfazio momentu hori da, egiten egin ezen momentukoa, irrati egiteak emate egiten bezala, ez? Momentu hortan... Guzti momentu. Bai, hori. Eta gerokoa.